Iruñeko udalaren izenean, bai, eskerrak eman nahi dizkiogu Euskaltzaindiari, bereziki jardunaldia hauek antolatzeagatik eta gure hiria, Iruña, euskal kulturaren topagune bihurtzen laguntzeagatik. Iruña ez da soilik jardunaldi hauen agertoki, Iruña ere euskararen eta euskal kultur eta sorkuntzaren bizileku ere bada eta izan nahi du eta gainera geroz eta gehiago. Hasieratik ikusi genuen begi honez ekimena, alderdi anitzetatik direlako egokiak, horrelakoak euskararentzat, horietako batzuk Mentziberrek ere aipatu ditu, euskararentzat eta esango nuke euskal kulturarentzat oro har, ezagutza, zabalkuntza, prestigioa, euskararen erabilera, euskaldunon komunitatearen bilgune ere badira halako jardunaldiak eta uste dut ezaugarri hauek guztiek batzen gaituztela hemen gauden 3 instituzioak eta baita zorionez herritar asko ere. Loraldi moduko bat bizi dugula esan dezakegu. Baina idazleen kezka da ja egiazki ezagutzen diren lan horiek eta idazle horiek. Orduan, nolabait ekimena idazle batzuena izan zen, Euskaltzaindia izan da antolatzailea bai iaz eta bai aurten eta oso pozik gaude laguntza instituzionala izan dutelako, ez? Eta nolabait bai Iruñeko udalak eta bai Euskarabideak sinistu dutelako honetan. Gure asmoa litzateke urtero horrelako zerbait egitea. Euskarazko literaturaren ikusgarritasuna bultzatzeko. Aurten mahai inguru bat egingo dugu. Loraldia aipatuko dut hemen gehiagotan, ze mahai ingururako aukeratu dugun gaia zinema eta literatura da. 80ko hamarkadan hasi ziren euskarazko liburuak film bilakatzen, baina egia da azkeneko urtetan eleberri pila bat egin direla, ez bilakatu direla pelikula, ez? Horri buruzko iritzia eskatu nahi diegu adituei, ez?